Laborantza egiazko baldintzetan entxeatu horra trebatu elkarteak eskaintzen duen parada 2016 urteaz geroztik. Egiturak biltzar berezia antolatzen zuen goizuntan irulegin 10 urtean bilana egiteko. Formakuntzetaz gain, etxaldetan trebaguneak plantan ezagri ditu, helburua laborantza mundutik heldu ez diren proiektu eramaileak lagundu. Zirotik abiatzen zirelarik edo beste etxalde bat hartu behar duzularik oartzen gira zailtasun gehiago bat dela eta gainerat ez duzularik betidanik hori ezagutu edo hortan formatu tibitatik badela bai teoria ikasteko beharra eta praktika ere eta guk sustut praktika parte hori dugu proposatzen. Lagunduak izan diren laborarien artean, Marie Loisel, Pirenaika ahuntzazlea, irulegiko zirriten bordan 3 urtez egon eta gero, baigorin plantatzen alko da laster. Ça m'a permis de constituer déjà un troupeau, de faire aussi mes armes sur la partie technique à la fois d'élevage et puis aussi transformation fromagère, vente directe. Ça m'a permis aussi, je pense, d'avoir plus de sérénité au moment de l'installation, quoi. Jakinez etxaldea intzek ez dutela segidarik, elkarteak kanpotik heldu diren instalazioak errestu nahi ditu. Laurden bat, txaurik, kanpotik heldu den publiko bada, behaz, zinez behar errezkoa zen olako tresna baten sortzia, ez dugu oraino aski gazteik instalatzen, baina ikusten dugu gerozta gehiago etxaldeko guri dei egiten daukute. 10 urtez 14 laborari gazte plantatu ari izan dira trebatu dispositiboari esker.